Kontxaren erdi-erdian jarri dute gaur parrilla Orioko sukaldariek han bisiguak besugerari gabe nola erretzen dituzten erakusteko. Olio pixkat ematen xau, gaz larrian, jartzen du parrillan, egin da donian, refrituat itzen da olioa eta vinagreekin, eta hua botatzen xau, beste bautzi lamina batzukin, eta piper pixka bat ez dixela pikatu bestela kabo. Hasta piperra jaten aizea. Eta atatzea, kategorikoa. Hori bai, bisigu eder hauek tarifatik ekarriak dira, hemengoak dastatzeko urte batzutan behintzat itxaron egin beharko dugu. Gaizki pentsatzen hasi ginen antxoarekin, eta orain antxoa dago, eta datorren urtean badakizute baita ere berriro antxoa izango degula. Bueno, zer gaitik ez bisigua, urteak pasa behar ditugu, ez? Hangoak ala hemengoak izan, bisigua Orio erara prestatuta probatu nahi duenak datorren uztailaren 15-tik 18 izango du aukera. Herriko plaza parrilla handia bihurtuko dute, eta 500 bisigutik gora erreko dituzte bertan. Aukera ederra Oriora inguratzeko. Nik uste herri bezala estilo propioare daukagula, Orio estilo bat, orduan nik uste jendeari gonbitea luzatu bisigua probatzea etortzeko.